Hainbeste antziatutako Espainiako minimoa lortu dut, 50 metrotan. Gogoakin, eta espero lasaitasunakin hartzea, normalen oso nervioso gartzen naiz, eta lasaitasunakin ja minima lortu dut, hainbeste esperotakoa. Denbora jizeko aukera bali badago jetxi, eta txapelketan disfrutatzea. Ni ondona kronen ibiltzen naiz, eta, veloziza izan ikan, 50 probetan ondo moldatzen naiz. Entrenamentu gogorrak tokatzen bali bazaizkit eta hola batzutan, jaxi batzatzen da. Zenia nahitzea entrenatzen, eta emaitzak ez bali batzaizkit iristen. Netzako oso agobiantia da, beti burumakur eta hola, ez dialako iristen emaitzak, zein nahiz esiten eta hola. Ikusi bali baituzu emaitzak iristen ari dela, gutxua sentitzen bali batzea uretan, azkar sentitzen bali batzea, eta horrek beti karritik zu, ikusi badetela gehiago ajun, eta horrek engantzatu ditu. Azkenean, zu gogoakin bali bat zaude, emaitzak ikusi bali baituzu, datozila, ondo sentitzen bali bat zaudetan, eta beti erakartzizu. Nik igeriketak ez profesio bat bezala, igeritet, profesionala izan da ingo nuke gustatzen zaitadako, baina ez gustatzen zait uneroko bizitata zaztutzeko, zaitzeko pixka, gauza ezberdinak egiteko hobia bezala daukat. Eguneroko bizitatik ihesbide puntua da, eta ez abusua nahon bezala, punta-puntara iristea oso politxea izango litzake, baina beste mundua da hori. Ez, baina disfrutatzen nahonakin, eta ez konformatzen nahi. Esken izidan entra horiak aukera hemen azteko, berriz hemen andoainen bultzatzeko igeriketa, eta eskunakin hartu nun, gogoakin hartu nun, ikusten nun aukera bat zala hemen andoaingo umei kiroli belbidea bat emateko aukera hona zala, eta horre bultzatu zidan. Gaina ni andoaingo izan da, beti andoainen entrenatu etela, eta ez egotea klua ez egotea andoainen, netzako ere moletsua zen. Eta eman ziren nian aukera, gogo handiakin hartu nun, eta nik uste aukera hona dela, andoaingo umei kiroli belbide ezberdin bat emateko. Nik uste ez dela tradizio handiko kirol bat hemen andoainen igeriketa, Tolosan izan daiteken bezala, edo beste nonbait izan daiteken bezala. Andoainen nik uste beti tapatu izan dela pixkat, ez da tradizio handioko kirolikan, eta nahi pena bat zait horrek.